hori ateak zabaltzeko unea iritsi da. Ateak, leihoak, sormenari ateak zabalduko dizkiogu Gotzamar Andrean, arratsaldeon. Arratsaldeon. Sormenek ere hori egiteko helburua dauka? Bai, Sormenera Euskarazko Kulturgintzarentzako plaza berri bat, iaz abieraz izena Galdakaon, Galdakako udalak eta bertako euskara zerbitzuak bultzatuta, eta aurten, azaroaren 16-tik 21 batera, bigarrenez ekingo diogu. Iaz aurkeztu, claro, giro horretan eta pandemia giro baten, baina sekulako egitarauarekin eta Euskal Herriko sortzaile handi izen handiak batu ziren Galdakaon, ikusgarritasun emoten plaza barri bati, esaten zabiltzena. Plaza ezberdinak dauz Euskal Herrian, batzuk ezagunagoak beste batzuk baino, gehitzera dator, proposamen bat gehiago? Bai, guk ezagutze ditugu Euskal Herri mailan dauden Euskal Kulturgintzako plaza askotan aritzen gara antolatzaile ere bai, edo bidelagun, eta Sormene proposatu genuenean, proposatu genuen osagarria izango den plaza bat, eta bere bereizgarria da euskerazko kultura adierazpide guztiak hartzen dituela, eta batez ere emakume sortzaile lana ezagutarazi, nabarmendu eta prestigiatu nahi dauena. Eta gero, marko teoriko baten baitan sortuta dago Sormene. Guk helburu bezala daukagu kulturzaleak sortzea, Euskal Herrian ez daukagulako kulturzale nahikorik, eta gure helburua kulturzaleak sortzea da bai Galdakao mailan, bai Euskal Herri mailan ere. Orduan, egitaraua osorik da kulturzaleak sortzeko helburuarekin. Noski, hau ez da lortzen edizio bat edo bitan, hau da, iraunkorki egin beharreko lan bat, ezta? Eta, guk ditugu 4 lan hildo, Sormena sustatzea, plazak eskaintzea Euskarazko kulturgintzari hedabideekin lan egitea, ezagutarazteko eta gero transmisioa. Eta aurtengo eta datorren urteko Sormenerako batez ere transmisioari ekingo diogu lan hildo horretan sakondu nahi dugu, pandemiak egoera larrian utzi duelako bai Euskara, bai Euskarazko kulturgintza, leku asko galdu dugu, plaza asko galdu ditugu, batzuk berreskuratzen ari gara, beste asko ez, eta ez dakigu berreskuratuko ditugun. Garrantzitsua hori, Gotzon esaten zabiltzena, aurreko urtien, Galdakotik Euskal Herrira, esan didazu, Euskal Herritik mundura, noski, hemen gauzelako danok, Euskaldunak izan da mundura begira. Streaming bidez eta asko mugitu zen pasan urtien, ez dakitze mantentzen zuien aurton, bertan doakoak izango direlako ikuskizunak eta sortutako kontu guztiak, txetik, beste lekuren batetik jarraitu ahal izango da, galdera hori, eta gero, garrantzitsua esan diazuna, plaza asko, ez euskalgintzari, kulturgintzari eta sorkuntzari dagozkionak, baina plaza asko bertan bera geratu dira, pandemiaren alabearrez esango dugu, baina ez dira berreskuratzen bez, garrantzitsua da puntu hau. Bai, lehenengo galderatik hasita, iaz streaming bitartez derrigor egin behar izan genuen, pandemiak alabe hartuta, eta datuak oso argigarriak izan ziren, orduan etxean geunden, eta orduan adibidez, emanaldi batzuetan 600 gailutatik jarraitu zituzten emanaldiak. 600 gailu esan nahi du, egon daitezkela 600 lagun edo 1200, baina oso datu altuak dira. Aurten streaming bidez asteburukoak egingo ditugu, 19, 20 eta 21 batekoak, ez guztiak, presentziala izango delako, eta indartu nahi dugulako presentziala, ez da? Argi dagoena da, pandemiak utzi du, kolpe oso gogorra eman diola Euskarari eta bere kulturari, eta oso zaila izango da plaza batzuk berreskuratzea, pandemiapeko inertzia batean sartuta gaudelako, eta badirudi honek luzerako joko duela. Eta uste dut, asko arriskatzeko beldurra handiz daudela. Orokorrean gizartea dago nahiko beldurtuta, uste dut, kulturgintzan gogoak ditugu gauzak egiteko eta erakusteko, baina baliabideak ere ez ditugu gure esku gaur egun. Gotzon, beste bi galdera baten, bi bateraitxik gaur. Aprobetxatuko dut, hemen zauzela, Sormeneko zuzendari artistiko ezara, izena bera, nondik datorren, baina sortzaile ikeinu eginda, zerbait eta garrantzitsua plazie eskaintzie sortzaileei, gauza bat alako gauzak egitea eta sortzea eta bar, erakutsi behar da, publikoa behar du honek danak, publikoak jasotzea, transmisio lan egin, zergaitik behar du plaza, Sormenek eta sorkuntzak? Sorkuntzak behar du plaza bat, zu sortzaile zaren einean, nahi baldin baduzu partekatu, zure herrikideekin egin nahi duzuna, nonbaiten partekatu behar duzu, ez da? Ez badaukazu lekurik partekatzeko egiten duzun hori geratzen da zuretzat. Edo bestela izugarrizko ahalegina egin behar duzu, zuk sortzeko plaza berriak, baina hori ez da bat ere, erreza, ze baliabideak behar ditugu, eta gaur egun Euskal Herrian gehien programatzen dena ez da euskeraz, da ingelesez, espainolez eta frantzesez. Guk plaza hartzen dugu, eta lehen ez dut erantzun, sormene.eus. Guretzat, Sormenek ditu bi plaza. Bat da fisikoa eta beste bat da
Virtualak gero eta garrantzia handiagoa dauka, eta hor ere leku handia behar du euskarazko kulturgintzak. Guk berez ez dugulako, aleginik egin gabe jasotzen dugulako kultura espainol, frantses eta ingeles dun edukiak, ezer egin gabe. Mugikorra piztu eta iristen zaizuna gehienetan ez da euskeraz, eta guk alegin egin behar dugu. Orduan, sormenek nahi du plaza izan fizikoki, baina baita virtuala ere, interneten ere. Eta salea inoiz sortzaile bihurtuko bada, edo bihurtuko bada kulturaren hezitzaile, edo irakasle izango baldin bada hezkuntza arautuan, edo kulturkazetari izango baldin bada, jaso egin behar du lehenik. Ez ara saletzen jasotzen ez duzun horretara, ez da? Eta euskaldunoi gertatzen zaiguna da, ez dugula ezagutzen euskara zer sortzen ari garen gaur egun. Orduan, zer jasotzen dugu euskaraz ez den beste guztia, eta saletzen gara horretara. Askotan ez dugulako jasotzen euskarazkoa, ez? Eta ez dakigulako zertan ari diren gure herrikideak. Zaletu gehituko nuke, Gotzon, maite izan defendatu eta bar. Ez dana ezagutzen, ez duzu maite, ez duzu gozatzen, ez duzu bizitzen, ez duzu transmititzen, ez diozu esaten ondokoari aizu begira, hau ikusi dut, hau entzun dut, probazazuzuk, edo zu ezara sale bihurtzen, edo sortzaile bihurtzen euskeraz, espainolez, frantsesez eta ingelesez etengabe ari bazara jasotzen kulturredukia, ez? Euskeraz sortzeko grina transmititzea da gure helburuetako bat, ez bakarrik euskarazko kulturgintzaren historia eta oraina erakustea. Nik uste dut hori beharrezkoa dela, zertarako erabakitzeko gero zu, hauek egin zuten hori, beste batzuk ari dira hau egiten, nik beste zerbait egingo dut, edo jarraituko diot bide horri, baina behintzat jaso, ez? Euskarazko kulturgintzan historia eta oraina jasotzeaz gain, sortzeko grina da transmititu behar duguna, ze azkenean hori da zu pentsatzen duzuna eta sentitzen duzuna adierazteko modua, eta izan daiteke literaturaren bitartez, bertsoen bitartez, musikaren bitartez, komikiaren bitartez, zinemaren bitartez, dantzaren bitartez, modu asko daude. Eta gure ustez azkenean hori da persona kritiko burujabeak sortzea, beraz gizarte kritiko burujabe bat sortzea da, ez? Orain sortzaile izan daitezkenak, etorkizunan izan daitezkenak, ze garrantzitsua dago. Ikastetxeekin badaukazue, bigarren edizio honetan asmue, lan egiteko, tailerrak egiteko eta bar, egon zara zeu, Gotzon badaukazulako musikariekin lotura, zeuen musikari izan da Euskal Herrian urte asko ja, ze garrantzitsua, Joan, esan dakue, erakutsi, hau dau, azkanen kalitatezko gauzak egiten ari garelako Euskal Herrian, baina esan dakoa, askotan ikusgarritasun bari geratzen dienak. Bai, eta balio bat eman behar diogu sortzen dugun horri, eta guk goizetako tailerretan, kultura adierazpide ezberdinetako sortzaileekin jarriko ditugu harremanatan ikasleak eta irakasleak ere bai, sormen prozesua erakutsiko diete sortzaile hauek, bai, Torrezabal kulturretxean goizetan, eta gero gainera datorren urterako erronka bat jarriko diete irakasle eta ikaslei. Ez dadin izan zerbait anekdotikoa, ez dadin izan zerbait puntuala baizik, eta ulertu dezaten iraunkorki landu behar dela hau, ez? Bai irakasleek eta bai ikasleek. Eta ikasleek uste dut sorkuntzari balio bat eman behar diotela, funtzio sozial bat eman behar diotela, eta gero konturatu behar direla, beraiek agian aurrez aurre esateko, pentsatzen duten hori, sentitzen duten hori, esateko zailtasunak baldin badituzte, badaudela beste modu batzuk, artearen bitartez, arte plastiko, literatura, modu asko daudela, pentsatzen duzuna eta sentitzen duzuna adierazteko, baina horretarako beraiek hori jaso egin behar dute lehenik, lehenengo pausua da jasotzea, eta gero ikustea sormen prozesu bat, kanta bat nola egiten den, antzerki saio bat, pintura bat, kuadro bat, bertso bat, komiki bat, pelikula bat, ikus dezatela nola sortzen den hori, beraiek erabaki dezaten gero, ostras, nik probatu nahi dut. Lehenengo pertsonan bada asko zobeto, Maider Roleaga bat ikusita, zinema egiten, Ines Ojinaga, amaken kontzertua bai aipagarria, egitaraua zabala dalako, gonbite egin sormene.eu sartzen, baina ze garrantzitsua, sortzaileentzat ze politxe bai, lehenengo pertsonan kontatu alizati hau dana, baina jasotzie, klaro. Nik uste dut hori guk dena pentsatu dugu horri begira. Hau da, egitaraua dago dena pentsatuta helburu horri lotua, ez? Kulturzaleak sortu behar ditugu, 4 lan hildotan eta aurten transmisioari ekingo diogu. Orduan adibidez, astebururako eskaintzan edozeinentzat dago zuzendua eskaintza, baina familikoentzako ere
familientzako beren beregi prestatu ditugu emanaldiak, ikusten dugulako familia etxe giroa transmisio kanal bezala apur bat ahaztuta daukagula, ez? Eta hartu behar gara, 3 kanal baldin badaude transmisiorako, hezkuntza arautua, ez arautua eta etxea, etxea ez dugula albo batera utzi behar, ez? Eta orduan, egitarau osoa dago horreri begira pentsatuta. Eta esan duguna, zelan sortzaile hauekin bat egin jendeak, hurbiltzen denak bertara zer jasotzeko aukera izango du? Kultura adierazpide guztietako emanaldiak egongo dira, astean zehar goizetan ikastetxeekin, arratsaldean publiko orokorrarentzat, emanaldi batzuk beren beregi sortuta sormenerako Galdakaoko eragileekin eta Euskal Herriko beste eragile batzuekin elkarlanean eta asteburuan ostiraletik hasita igandera arte egitaraua etengabeko egitarau bat, amaiera oso potente bat gure ustez, sokadantzan izeneko emanaldi batekin Euskal Herriko 5 dantza talde parte hartuko dute, gero Erika Lagoma, Igor Elortza eta Josu Zabalak ere parte hartuko dute, Bizkaiko gaiteroek, Oñatiko txistulari banda batek, eta sokadantzaren bitartez kulturgintza komunidadea herria trinkotzeko urteetan eduki duen ezaugarri hori, ez? Balio hori nabarmendu nahi dugu. Hori garrantzitsu edo bai, gotzon zaten zabiltzena, sortzaileak babestea bada helburua, sormenerena, baina sare horiek egitea, eurek alkarren barri izatea, geuk eurena, esan dakue, baten laguntza beharko dugu, berez ez datorren, geuze bat ez talako. Kulturgintza ulertzeko modu bada, guretzat ekosistema bada, orduan saleak, sortzaileak, antolatzaileak, hezitzaileak, kasetariak, denak gara ekosistema bat, eta denok elikatzen dugu elkar, eta guk hori bilatzen dugu sormenen, ez? Kulturgintza ulertzeko modu hori. Ekosistema bezala ulertzen baldin badugu kulturgintza ditugun gabeziak asko zerrezago beteko ditugu guztiok ere elkar elikatzen dugulako. Sortzaileok egon behar gara edabideekin etengabe lanean, saleekin etengabe lanean, hezitzaile diren horiekin etengabe lanean, etengabe harremanetan, gure hizkuntza eta gure kultura oso txikituta daudelako, gutxiagotuta, zapalduta eta kolonizatuta daudelako. Eta horren kontzientzia eduki behar dugu. Hortik ateratzeko, gu proposatzen dugu ekosistema bezala lan egitea, eta orduan, etengabe egon behar gara artikulatzen, saretzen, sinergiak, aliantzak, auzolanean, ez? Arnasgune horiek, ekosistema horiek Durangoaren atarian bagauz, segurazki arnasgun eta birik handiena izango dana, baina esan dakue, onelako ekintzak badatoz, arnasgune horiek zabaltze aldera eta espazio gehiago izate aldera, esan dakue plazaren garrantzia, topalekuaren garrantzia, argi geratu zen, aurreko urtien Durangorekin bebai, behar dugula, topalekuak izatea. Bai, eta lehen esan dudan bezala, gu ari gara adibidez bebai, urteetan, hautseneako kidea naizen aldetik, urteetan ari gara Durangon, eta badakigu ze importantea den urte osora zabaltzea, euskarazko kulturgintzaren plaza horiek urte osoan zabaltzea, eta modu iraunkor batean ez dadin Durangoko azoka asko kritikatzen duten oasi hori izan, ez da? Eta orduan guk euskarazko kulturgintza dituen behar izanetatik horiek aztertuta proposatzen dugu sormene. Ez da ekitaldien errenkada bat programatuko dugu eta listo, ez. Badakigu zeintzu diren euskarazko kulturgintzaren gabeziak, ezagutzen ditugu Durangoko azoka, ezagutzen dugu literaturia, ikusi-mikusi, loraldi, horiek denak ezagutzen ditugu, badakigu zer den. Sormene da horren osagarri bat. Eta uste dut, etorkizunean sortu beharko ditugun beste plazak ere, pentsatu behar ditugun behar izan horietatik, euskarazko kulturgintza dituen behar izanetatik. Behar izan lokaletatik, baina nazio mailan eta kultura mailan, herri mailan ditugun gabezietatik. Eta euskaratik esaten gabiltzena. Euskaldunok izan da behar dugulako espazio hau bebai, bestelakoak jasotzen ditugu eta kontsumitzen ditugu. Hau guztia osagarria dalako, noski. Baina euskaratik eta geuretik sortutakoak ere behar ditugu. Etorkizuna zelan ikusten da, beste azterketako galdera bi baten. Etorkizunera, dinot pandemiatik urtaten gabiltza eta zelan zabiz, baikor, ezkor edo zer, eta lehen esan dira apurtxu bet kultura zertarako gizarte kritikoago bat egiteko oso ados nau, heldulekuak izateko geure buruarekin barnezta baidak komunitatea sortzeko eta bar. Kultura zertarako, gotzon, zeure ikuspuntutik,
Eta etorkizunean zer? Etorkizunean nik uste dut dena daukagula irabazteko, ez? Eta nik uste dut jarrera hori zabaldu behar dugula gure artean, eta ambizioa purtsu bat eduki behar dugu. Eman dezake dena dagoela gure kontra, baina beste alde batera dena daukagu irabazteko, dena kontra daukagulako ere, bai. Eta uste dut ekosistema bezala pentsatzen eta funtzionatzen eta lan egiten baldin badugu, dena daukagula irabazteko. Izugarrizko kalidadea dago euskarazko kulturgintzan, jente pila bat dago urte askotan euskarazko kulturgintzan, eta uste dut herri hau hobea dela euskarazko kulturgintzak egin duen ahaleginagatik ere bai. Eta uste dut kulturan estea, kulturan bizitzea, da herri hobe bat lortzeko ezinbestekoa, ez? Eta lehen esan dudan bezala, pertsonak kritikoak, buruazkiak, irudimentzuak, probatzeko beldurra izango ez dutenak, irudimena landuko dutenak modu kolektibo batean, beraien burua herri mailan kokatuko dutenak eta herri ikuspegi bat edukiko dutenak, asko zabaltzen du euskarazko kulturgintzak eta kulturgintzak oro har, ez? Baina euskarazkoak ere zabaltzen du asko panorama, ez? Pentsatzeko, besteak errespetatzeko, nik uste dut dena dala ona, ez? Pertsonak kulturgintzan sormenean ezten baldin baditugu. Eta lehen esan dudan bezala, persona baten garapen integralerako ezinbestekoa da, iruditzen zait. Eta gero sormena berez, sormenak, ez? Probatzeak, ez dakizu nora eramango zaituen, eta hori izugarria da, ez? Ez eukitzea, ez jakitea nora eramango zaituen, zuk sor dezakezun horrek, hori iruditzen zait, edonorentzako esperientzia vital bezala oso aberasgarria dela eta denok probatu beharko genukela, ezta? Ba, gogoratu, sormenea, azaroaren 17-tik 21-era, Galdakaon, baina Euskal Herri osorako, eta Euskal Herrira begira sortutako ekimena. Gotzeman Anderean, eskerrik asko. Badakizu ezinbesteko zara osa honezta, atzeko lan asko egiten didazula, lan zekin egiteztazula askotan. Bueno, lan zekinak gu bidela una gara, esan dugu, ez da, ekosistema berekoa gara, orduan gu posik. Eskerrik asko etortziar, nauzelan ordaintzen da, zerbeza bategaz edo, ordaindu bikotzu. Bai, edo, kafean zokian kontzertu bat. Edo Palentinon, edo, badatorbe Durangoko azokita. Hori da. Gotzon, eskerrik asko etortziarren. Eskerrik asko, zebe. Kusabala zara gugaz betiko moduen mil esker. Eskerrik asko. Banator, zerbeza bat esan dut, zerbeza bat igual ezin da. Andrea nahiaz, lan zauzi, Ondo. Zerbeza zalik izango zari gainera. Pintxo bai. Apurtxo bet bai. Bueno, azkanien Andrea eta nahian teoria dalako, bai, elikadura zaindu bai, humori ebe bai, eta motivazioa ebe bai, eta ondo egoti ebe bai, azkanien horrek egingo gaituelako, osasuntxu egoteko horrek emango digulako aukera. Neskak aspaldikuek, ze moduz? Oso ondo, bueltan berriro. Gaur, bueno, ez dut esango joku, baina joku jolas polit bat daukagu. Danok dakigu janariai buruz, bueno, danok dakigu futbolari buruz, da medikamentuei buruz, bai, hau hartu, honek itxentzu ondo. Danok dakigu zer dan ona, zer dan txarra, mito asko gongo da hemen, ez da? Bai, hori da, uste du asko dakigula, eta guk beti izaten du, guk ikasila eta artean gaur egun gauza baten siniztu geke, eta gero ikerketak aurrera doia zen enean, bagoiaz ikusten, ez dara dana guk uste duen moduan, ez? Baina, badauz pertsona batzuk, euran ziurtasun danakin esaten da bina, bai, hau da, inbiarrekoa edo kontuz, eta klaro, gero gure gana joten dabe pertsona horrik, eske entzun dut hau, eske beste, eta, bueno, badaku lantxo bat horrekin, baina lan polita dabe bai. Bai, kontuz ona da, edo, hori ez, hori txarra da, ze lan, zuentzate bai. Bai, gainera, nutrizioa, bueno, beste hainbat arlotan moduan, ikerketak aurrera doia, ez da egunetik egunera be gauza asko aldatzen die, arrautzen kontuakin pasauzan moduan, lehen etxarrak ziela edo ezin zala ez dakitzen bat hartu, gaur egun bai, egunero hartzea gomendatzen dela, orduan orako gauzak aurrera doia zenez, jaztakigu zer dan mitoa, zerrez, orduan bai, duda asko sartzen jaku eta sartzen jako jente askori egiz esan da. Eta gero txarrak eta onak hau ez dala absolutu, Ez. Claro, igual txarra niretzat bai, zuretzat ez, eta hori bekontuan izan behar da, ez da? Hori da. Niri kaltea bai zuri mesede, eta ikusi beharko dugu. Mito batzuk hartuko ditugu, esaldi batzuk eta bloke batzuk, eta gero hau horrela dan edo ez. Argaltzeko zer egin? Ez jan, kilokaloria gitxiago jan, hori danok daku buruen, horrela dala. Bai, eta jentia bakarrik hortan zentratzen da, ez? Eta garbi dau, berez, teorian, ez? Gure gorputz konposaketa hobetu nahi badugu, edo argaldu nahi badu, defizit bat egon bidala. Hau da, jaten duna eta erreten duna, desberdina izan bida, eta balantza hori negatiboa izan bidala esan leke. Kontrarai, gota gurako bageken, izan beharko zan, altua ba.
baina elikadura ez da matematika, gauza pila bat dauz hortatik aparte, eta oso importantia da bai, kilokaloria horrekin gure gorputzari zer gabitzen emuten, dana ez da kilokaloriak, zer emuten dozku kilokaloria horren barruan, hau da, 1 kilokaloria fruta bidez, edo 1 kilokaloria olako barrita azukre duen batzun bidez, berdina izango da, karo, 1 kilokaloria dira, ez? Kilokaloria kontutan hartu bia badia, baina benetan, ez? Atzetik gauza pila badauz, horrek emuten dozku hortaz aparte, zuntz bat, vitamina batzuk, honek ez dozkune emuten, eta honegako kaltegarria dan azukre hori. Zer da zehazki kaloria? Esaten du nien? Azkenean izango zen, elikagai batek daukon energia kopurua, ez? Eta, klaro, elikagai konkretu baten kaloria kopurua aztertuta dau, baina aztertuta dau, adibidez, sagar baten kilokaloria kopurua aztertuta dau, sagar konkretu baten, baina gero guk jaten dugun sagarrak, bai, ez da zehatza horrek daukon kaloria kopurua, orduan ezin dugu jakin zehazki zer hartzen dugun eta zer gastatzen dugun, bez? Badauze kalkulu matematiko batzuk, hori dana kalkulatzeko guk zenbat gastatzen dugun eta zenbat hartzen dugun, baina gero ez da esaktua ezer. Eta gero gainera, pertsona bakoitzak xurgatzeko gaitasun konkretu bat dauko. Andreak esan dagoen moduan, gure gorputza ez da matematika, orduan hartzen dugun dana, ez dugu barruan, esjaku barruan gelditzen, hau da, xurgatzen dugu kopuru konkretu bat, eta pertsona bakoitzak kopuru konkretu hori gastatzen dau. Orduan, berez, ez da reala eta ez da guztiz zehaztuta dauen zeo zer. Hala ikasi dugu, eta zenbatu egin behar da, ikasi dugu 2500 kaloria, egunien, gitxi gora bera. Bai, pertsonan arabera, baina bai, orokorrian... Ez dakit, gero bizikleta estatik guztizu da, 300 galdu, zenbat galduten da, espaldi ez duten egin, 500 galdu, esatezu, bueno, gorain aldot jan, ez dakit zer. Claro, hau ez da horrela, ez talako zenbatzen horrela, ze garrantzitsua esan duzuna, galleta batetik edo sagar batetik hartzen dudana ez talako bardine. Eta gero, hortaz aparte bai, kontutan hartu bida, gure egoera emozional, gu ibilgekela, naizta beharrezko dian elikagaiak hartzen dana, oso ondo egiten ibili, teorian, kilokaloriak danak oso kuadratuta eduki, baina estres maila altu bat baldin badaku, gabetan ez bagabitz ondo deskantza egin gure egoera emozionala ez badagonkorra, gauza horrek danak eragina dakoila orduan, zelako mina egin dauen, olako mezu samurrak esatiak, gero jentiak uste dauelako, ez badau lortzen, berezku dauela kilokaloriak ez dakizelako ondo zenbatzen edo ondo kontutan hartzen. Edo adina. Hori da, pertsona konkretu batek bere bizitzan zehar. Egun baten zagar bazan eta igarri, eta oran ja, azte osun zagarra zaten dezte igarte. Hori da, adina hormonak, azkenean mila faktore dauz, bai, hori da. Eta pertsona batek hori bere bizitzan zehar, topau aldau momentu batzutan prozesu hori azkarragoa izan aldan momentu bat, eta igual hortik 5 urtera igual gehiago kostatzen jako, edo pertsona bat ibili da pixua hartuta geizten denbora luzez, bazkenean gorputza doitzen da gauza konkretu batzuk jatera, eta gero hori baino gehiago jaten dozunean, askotan horrek eragiten da pixu igoera asko azkarrau bat. Bakoitzaren genetika, noski. Hori da, bai. Orduan ez da zehatzadan ezer, kilokalorien kontua. Kalorien kontua kontatzen hasten gara, zenbatzen hasten gara, eta jogur light bat erosten dut. Hori da beste arazo bat gertatu lekena. Eta justo jogurren kasuan adibidea nahiko ona da, ze badauz gaingabetuak dian, light barruan sartuko zian, jogurrak zeinetan bakarrik ez ne gaingabetua erabilita indian, ez? Baina ze gertatzen da, normalian light produktuei askotan iken txegoina da, gantzaken du eta palatabilidadia edo zaporea galtzen dagoenez, azukrea edo edulkoratzaileak gehitu produktu hori jan alizateko. Orduan definizioan, kilokaloria horreikan primeran sartzen dira, baina ez da bitzen dute gure gorputzari beharrezko hori, eta orduan hor da, gero arazo handi bat, ez? Ustez, jente asko, guri gainera konsultan asko gertatzen zaiakuna, ez, baina nik Philadelphia light gozaltzeko da. Ja, bueno, eski igual ez da hori arazua da beste bat, ze produktu dan. Baina, klaro, holako sinismenekin batzutan gero zaila dela jakitea nundik bideratu zure elikadura modu egoki baten itxeko. Zepenan eskak ez dakotero, olako arbeltxu bet, gorrize edo baltza, berdi edo gorrize edo beto esateko bai edo ez, mitoa, orduen, lehenengo mitoa, argaltzeko kilokaloria gutxiego hartzearekin nahikoa da. Hori da. Bai eta ez. Izan alda, aukera bat da, baina beste 1000 faktore dauz, ez da faktore bakarra. Kontutan hartu biharra hori. Nahi xaudu igual ez bat esatia esan bia bada, bai bat baino baina ez. Ne ustez bai eta ez baten beha. Venga, beste bat. Ondo gozaldu gozari eguneko jatordurik garrantzitsuena data? Ez da. Segun, horbe, da bai eta ez da. Zuretzat personalki egun hasteko modu egokizena bada gozarion batekin eta gozari hori gainera osasungarria bada,
Da, primerako aukera bat. Eta orduan, baliteke zuretzat esangura hori eukitza eta zuretzat eguneko otordu garrantzitsuena izatea. Baina, nahiz eta zuretzat guzti hori izan, eta zure gosaria badago osatuta kakaoa azukredun batekin, gaietekin eta horrelako produktuekin, bueno, zuretzat garrantzitsua izan ala, baina benetan ez da izango eguneko otordu garrantzitsuena mezu zabal moduan, ze hori gozaltzea baino, igual ez gozaltzea daukera hobia. Hor ja, hori beste galdera bat da baina. Gaur egun kontua da, elikadura industriak sortu dauela gosaritarako produktuak, ez? Gosaritarako dienak, gaietan konkretu batzuk, zerealak, kruasanak, azkenean, otordu konkretu batekin lotuta. Orduan, eurak die interesa handizena daukienak honetan guztian eta esaten, eta mezu hau zabaltzeko, ez? Azkenean, gosaria otordu garrantzitsuena da, bueno, erosi produktu honek eta horregatik da produktu, otordu osasungarriena, ez? Orduan, berez ez da, hori, eurendako igual bai, baina guretako eta gure osasunerako desde luego ez. Bueno, bai, esaten zabiltzena, nik entzuten dudalakoena gozari izali, ez zaitu bat ere gustatzen, altza eta janbiar, gero maiketako bai, baina gozaria ez, eta jesarritz eta bez, eta orduan kritika asko nabaritzen ditut familian, inguruen beti, ilaski jesarri, da gozari esan oso garrantzitsu edalako, claro, esan duzuna ja, jesarri, zazpi madalen azateko kafesne bategaz, igual hobeto zutuni geratu, damaiketakora itxaron. Gero izango dalako garrantzitsua, zer gozaltzen zuen, honekin lotuta, gero beste gauzatxu bete daukagulako, gozari ideala, zein izango litzateke? Mila eredu dauz, guk hori beti esaten du, segun eta kasuan arabera, eta gero, kulturalki hemen asko gauza ikuta, normalian edateko zerbait, likido zuri bat, edo infusio bat, edo kafe bat, olako zerbait, gero askotan karbohidrato iturri moduan, igual ogisa erabilgeke dala kalidadezkoa, gozosaliak bagara, igual etxean ingeke olako dultze osasungarriren bat, bebai, gozarixa ondo azteko, edo bestela zerealak, beti beho, zagaien zerrenda ondo aztertuta, aukera on bat izan lehizke. Eta fruta bat sartzeko aukera badaku, primerakua. Baina, bueno, beste batek aldauela gozaldu berez entsalada bat, eta ez da barazorik, eta igual obia izango zen beste gozari eredu bat baino, baina kulturalki adibidez simple moduan horri jarrieke. Honekin lotuta joango legitzatekelako, claro, gozaria da garrantzitsuena, bueno, 5 jatordu egin behar dira horregaz lotuta. Gero, esango didazuelako, bueno, gozaritan ez tan azaten, egunien zier jaten badan, azkanin osotasun baten ikusi beharko daudana. Hori da. 5 jatorduena, mitu da? Mitu da, bai. Izan alda, gozariakin moduan zuzena, ez? Pertsona bakoitzan dako, otordu kopuru konkretu bat izango da garrantzitsua, baina kontua da, edo helburua da, guk egunean zer hartu behar dugun kilokaloria kopuru edo likagai kopurua hartzea, baina berdin da zenbat tomatan. Pertsona baten dako 5 otordu diela egokisak? Oso ondo, baina igual beste pertsona baten dako 3. Edo honek azkenean, oso teoria edo oso esaldi teorikoak die, baina gero ez da hartzen kontutan gaur egungo errealitatea. Oz pertsona batzuk turno kalan aitzen da bienak, edo gauez, orduan pertsona horrein dieta egokitu behar da euren errealitatera, eta ez azkenean askotan pentsaudan moduan, ez gu egokitu behar gara dieta edo elikadura plan konkretu batera. Hori ez da holan azkenean, gu gara plana da egokitu behar dana gure egoerara, igual gure bizitzan zarbe gure egoera aldatzen dalako, eta ez da guztiz egia. Bueno, datu biografikoa nik eman dut orain zeuek, zema jatordu, eiter zuz? Segun, 4, 5, batzutan 3 pasauleke, egisa da, 2 normalian gutxikian izaten diala, 3tik gora izango dira, eta normalian, egisa da guretzat adibidez, niretzat personalki gozarixa bai dala guztaik izaten otordu bat, baina badau segun batzuk gozebarik esnatzen izena, eta ez dutena gozaltzen. Zer gozaltzen zu? Zein da gozari ideala zuretzat? Kafe bat, eta gero tostada batzuk aguakate pilin batekin, eta olixo eta berakatz, tomatia badau perfecto, eta gero batzutan igual arrautza batekin, edo urdai azpiko pilin batekin. Zuen etxin 15 egun pasatzen zumo nintzen, udaleko batzuk egiten desintoxikazio bat egiten zuen ez zera. Zema jatordu zeuk naia? Nik be 4, 5 inguru, igual 4, gehiago, amaiketako igual askotan ez dutitzen, baina bai, gozaria, baskaria, merienda eta faria. Gozari ideala? Andrean antzekoa, igual gazta freskoa bezartuko notzanun baiten, edo bai, kafesnea, oine azkenengo boladan gustora jaten ditu tortitak honek hartozkoak dienak gazta freskoak gainean eta olio txorrotada batekin. Ez dakit behin deskubriru nauen eta oso ondo sartzen jat.
Ederto, gozariaren eta bost jatorduena be, esango dugu, apurtxuet mitotik badaukala honek danak, eta osotasunan ikusi behar dela, eta, bueno, bakoitzeri zer funtzionatzen dion, degun batzuk oso gogorrati ez, bestatzuk ez, orduan elza relajatu, eta bestatzutan ez, eta bar. Bale, belarria gorritu bat emateri, ardauko patxuet oso nada egunien, bihotzerako. Segun ze bihotzerako berbaiten gabitzen, igual, bai. Oin, bihotzaren osasun kardiobaskularra zaintzeko, egisa da badakola, hori sustantzia bioaktibo batzuk berez horren prebentzioan lagungarriak izan alko zianak, baina, bueno, hori frutatan aurkitzen du. Orduan, ez gara fango ardo batera hori lortzeko. Ze gainera ez taztu bihar, hori da neukitzeaz gain, dakona nagusiki alkola dela, eta alkola azkenean, gaur egun arazolarria sortzen dauen sustantzia horreitako bat dala, ez? Orduan, guk beti alkolan kontua sartzen du gehiago, izan bihala zerbait aizialdirako eta hola erabakitzen dulako itea, ez osasuna hori begira iten gabitzen aukera baten moduan, ez? Hori da, eta gainera bai estapen horrekin kontu handi zauki bida, ze pentsetan duguna da osasungarria dela, orduan egunero egongo dela presente gure otorduetan, gure bazkari eta afarietan, eta alkohola sustantzia toksiko bat da, eta eriotza arrisku faktoren artean 3. postuan sailkatzen da, orduan kontuzibilidad gero minbizia eragile be bada, azkenean kopuru altuan hartuta, neurotoksikoa da, orduan badauko, eta horrez gain kaloria hutzak dauko, hau da, kaloriak ditu, energia ematen dago, baina nutrienterik ez. Orduan, kontu zibili beharreko produktua da alkohola. Egunero edaten duenak, apurtxu bet, badabe? Gukor, balora honbiako zan beti bez, baina askotan emuten duen mesua da, saiatzia gehiago, hor bebai hartu bidanak ontutan da, ardaua edaten mozu bazkaltzeko, segurenik ura desplazatzen zabitzela, eta hori begarrantzitsua da hori kontutan hartzea. Eta gero beste alde batetik, aukera nobedan murriztu eta iztia gehiago, hori asteburutarako edo momentu horreitarako. Baina, bueno, klaro, gero be balantza bat, asteburuan be urten eta... Eta lau botile, ez, klaro. Orduan igual hobe da, kasu hortan. Bazkaixanko patxo bat hartzea, ez, mesu orokor moduan, inondik inora, baina aldala murrizten saiatu. Eta saiaiken bazatzu kopa bat murriztia, igual kopa erdietaraten hasi, eta hola purka-purka, edo egun bat bai beste batez, edo bazkal orduan bai afal orduan ez, jolasten fate hori bai proposatuko gotzan. Ganera, interesanti esan duzuna, klaro, ardau edaten mazabiltz, urik ez duzu edaten, eta batzutan, ure edan behar da, ni batzutan konturatzen egun osuen ure edan barik zabiltzela, eta garrantzitsua dori bebai, ez da? Bai, hori da. Ure datie. Afaltzeko, frutetxue. Frutetxu bai ez egin zein, meloie ez, zelan da? Meloie goizien, gero... Gaberako jatxarra, platanua gabetan ez, zeiretatik aurrera hobeto fruta ez. Tanik beti adibide horrekin etorten dienez galdetzen xate, tanik inoiz ez dut entzun pizza bat gabetan zehaztu nadan, edo horrelako beste janari bat da. Horreri inok etxau pegarik topatzen beti goiaz, janari osasungarri xabak dian eritazen dozu. Eta gainera sinistu iken du hori daukerrena ez, esaten dozkue, kontaiken dozkue, eta horretan jarten du foku ez, pizzan ez. Beti be osasungarriak dian honeikan, baina, esango horrek mito hori bada miduan definizioa. Fruta zeiretatik aurrera ezin jala hartu. Hori arbelean ja garbi-garbi mito bat da. Arbel gorria behar dugu. Bai. Zian eskatuko, hau mito bat da. Ikusten gabiltz, letxugie askotan esaten dulako. Ordu batetik aurrera ez, hau bizango da oso pertsonala. Batzuk bai da bestatzuk ez. Oso pertsonala, azkenean egisa da, pertsona batzundako bain digestea... Ez da, nik letxuga jaten dut gauetan eta ez jate zer gertatzen. Eta pertsona batzui egisa da, askotan igual kaltegarrisa izan aldara urendako edo oso astuna, ez? Baina kontua zer da askotan bebai, ez? Letxuga bera edo bere konposaketa edo afaldu eta bere alagoia zela hogera, edo afaldu dugula gehiegi eta askotan ensalada bat eta bigarna 3 filete zati eta igual letxugei botatzen dut zagula errua. Askotan ez dakigu bai zer dan horren eragilea, ez? Orduan, letxuga berez gauetan ez da holan definizioz txarra. Eta gero, azukreak eta azukreak, gehituta datorren azukrie, askotan esan dugu, ez talako ona, eta neurtu behar da, eta ikusi behar da, jaten ditugun produktuek ze azukar gehigarri duten, baina, klaro, platano bat esartzie, mandarina batek baino azukera gehiago dakolako, edo matxa batzuk badauz, piku batzuk badako fama txarra. Bai, baina gero horrik gainera ikusi da taula nutrizionalak aztertuta ez tala inbesterako hau da. Platano batek
platano bat razio batek alda duki 80 gramo, asko jota egun, baina normalian 80 inguru izaten dira. Eta sagar batek adibidez ja razio bakar batek 180 gramo dako. Orduan, hori esaten danean azukre kopuruan eta beti begiratzen da 100 gramoko, ez jaten duen kopuruko. Eta orduan, hori ikusi dana da, benetan sagar baten eta platano baten azukre kopuru berdina hartzen gabitzela. Ia, orduan kontuten hartu dira bai, zer razio gabitzen hartzen bakoitzetik, eta behitu, noski, ez dotzut gomendatuko bakarrik platanoa jatea eta egunero 5, baina, aldala jan bat edo 2 noizbait, baina zentraukoarena mesua da, geixau aldan eta fruta eta variedade geixen sartzia gure elikaduran. Aldala sasoikua, azkenean horrek beukiko dau sasoiari aurreiteko bihardian nutriente egokixauak, baudan urtsuak dira, eta adibidez oin sasoi honetan hasiko dian, edo hasi dian naranja, mandarinak, C vitaminatan aberatzak, azkenean hotzetik eta katarroak hartzetik babestuko zuen horrek, baina mezu moduan edozein eta gero eta variedade geixau orduan eta beto. 3 pieza frute 2 barazki, egunien alba da? Hori da, bai, minimo gomendatzen dana hori da. 2 razio barazki, bat hobe kozinauta eta beste bat gordinik, azkenean gordinak zuntz gehiago, vitamina, mineralak, baina kozinauta bai errezeta askoz gehiago itzeko aukera ematen duzku eta monotonia horretatik irtetzeko aukera. Eta gero 3 fruta errazio bai. 2 berdura egunien, 2 hastien pentsadas, baina egunean. Bost platano alare hobeto, hau neuko biltukot, 5 ardau kopa baino. Hori da, bai, argi bat. 5 platano hobeto besti baino. Patatekin amaituko, karbohidratuak, hau asko entzuten den berba bat etalako, nik ez du kontrolatzen hau, proteinak, karbohidratua, badakio proteinak ukelien, karbohidratuak, patata, hau zer da zehazki? Karbohidratua da nutriente bat edo mantenugai bat, elikagaiek dakoina, eta bereziki energia iturri moduan erabiltzen duenak. Orduan bai, energia emoten dozkue, baina azkenean gure elikadura orekatua bada, karbohidratorrik be sartzeko lekua dau. Eta patata izan leke horren iturri egoki bat. Importantiana da hori, karbohidrato iturri egokiak aukeratu, aldana izan patata, alde izan pasta, alde izan arroz bat, alde izan quinoa, milakaz ere aldauz. Ez dauka fama honik patatak, loditxuko dauena edo? Claro, baina askotan karbohidrato iturri dalako baino, zela sukaldatzen dan hartu idalako kontutan, ez? Patatan erasoa behan energia da? Bueno, igual energia zerbait badako, baina kontua da askotan jaten dula edo tortilla baten, eta hor patata prejituta faten da, edo guztaik izagun patata normalian ez da izaten egozia, izaten da gehiago prejituta, orduan, ez da patata beha da, erabiltzen duen olio kopuru handi hori. Orduan, hori alde batera izten bu, eta erabiltzen bu egozita edo frigigailuetan ikendian honek, aire frigigailuak ez da gile entzun dozuen inoiz. Dia, olixo oso gutxikin, bertan ikendia aldozuin patatak, barazkiak, jenteak oi asko izterrak eta beba ikendau, eta lortzen da krujiente edo, kanpoko kurrizkoari hori emutia. Eta orduan, imitatzen daue oso ondo, noski ez dia berdinak izango, baina hola, askoz begeixautan sartzeko aukera aukiko bebai patata. Orduan, importantia da, zela konsumitzen dugun patata, eta esain beste patata begi artean sartzea. Patati gauz ederra da, Bai. Eta honekin lotuta, karbohidratoekiko dauen mito hori, ez? Azkenean pasta eta bai gauetan eta hartzea txarra dala, edo pasta, arroz atalako gauzak. Ez dauko zertan, azkenean ikusi behar da, pertsona bakoitzan eguneroko gastua zein dan, ez? Eta kirolaria baldin bazara, eta azkenean egun guztian zehar gastu hori euki baduzu, segaitik izango da ona goizetan hartzea eta gauetan txarra, ez? Orduan, pertsona bakoitzan arabera, hori dana izango da, pertsonan araberakoa, ez da baiestapen zehatz bat, lehen beste mito danak moduan. Ze ona, urrenguen arbelekin edo egin beharko jarraitu behar dugulako honekin oso argigarria izan delako hau dana. Gabonak beba datoz, ze esaten du jendeak kontsultan zeintzuk dira kezka nagusiak? Normalean, hor zela kudeatu hainbeste eguneko hori. Eta batez be, gabonak azten dielako askotan, ja abendu hasierako zubisa, gero ja laneko bazkaria fari eta olako gauzekin, ez? Orduan, nik ustot, gabonetako egunez gain dala gehiago, gabonek dakarren konnotazio guzti hori kudeatzeko estrategiak dala jentiak geixen eskatzen dauera. Jan eta edan, esaten gabiltzena, eta gainera gozuekin eta bar. Aholku, lehenengo aholkua, azaro hasieran emango duguna. Zein izan alda, naia? Nik esango nago ez da, eta lasai egoteko lehenengo eta behin, egutegi baten planeo ezkero,
abenduak zenbat egun daukon, 31 egunetatik, 3 die otordu nagusi edo bereziak dauzen eguna, ez? Azkenean izango zen, 24ko afaria, 25ko baskaria eta 31ko afaria. Horrek die, gero, badauzela baskari batzuk eta holan tarteka balanekoak eta dienak, bale, baina lehenengo eta behin 3 egun di, orduan, ez da inbesterako. Ose, jazten gara larritzen ja, polboroiak ikusi ditugunetik urrian supermerkatuetan, ez? Orduan, bueno, hori ja lehenengo eta behin. Eta gero, naiz eta otordu bereziak egin eta gehiegi jan, badauzela aukerak bai ondo gestionetako hori dana. Jan alda eta disfrutatu alda, baina kirola itxeko aukera gehiago dau, oporretan gauz eta denbora gehiago daukogu. Gero, ez dala konpentsaziorik egin behar, hau da, ez daukogu zertan asko jandogulako ez afaldu edo, azkenean, ikusi zen bat egun daukon urtiak eta hilabete konkretu baten pasetan dana da, eta horrek ez daukon tau behar gure egunerokotasunean. Orduan, lehenengo eta behin lasai hartu eta ondo gestionau aldala egutegi eta planifikazio batekin. Aholku honak hartzen ditugu. Polboroi batek zoriontsu egiten bagaitu, zoriontasuna osasungarria da. Hori zeuek esan da dago, eta nik nahi dudana ondo apuntatzen dut, eta zoriontsu egotik balio duela honetan guztian, esan dakue, bakoitza zelan dauen kontuan izan behar dalako, hau guztia praktikan jartzeko. Andrea Larrea, eskerrik asko, etortziaren asko gozatu dut, nahi ziega, besterron beste, eskerrik asko. Zuri. Musika purtsu eta Ana Galarraga dator. Ana Galarraga, maiaren bueltan, Ana, zemodoz Arratsaldeon. Oso ondo, Arratsaldeon. Gai oso interesgarriak. Ta asko. Zurekin ere, bai, ze programa. Bai. Gai asko, COVID-ari buruz hitz egingo dugu, baina arkeologia kontuak ere, aspaldiko partezia ematen digun denpora, badaudelako hemen albiste barriak. Gertukoa gainera. Bai, saiatuko gara martxa jartzen Ana kontuari, eta, Glasgowko goi gailurrarekin lotuta egingo dugu zehaztapen emate edo beste zientziaren aldetik, Ana zeurekin. COVID kontuekin hasiko gara, pirula batzuk ikusi ditugu? Bai, eta aipatu genituen hemen, molnupiravir edo botika hori atera zutenien antiviral hori, aipatu genuen izan zitekela oso lagungarria, txertoek nola euneko babesare ez duten ematen, naiz eta txertatuta egon infektatu ezkero, eta zer esanik ez bazara txertatu, jeisten dutelako erdiraino ospitaleratzeko eta hiltzeko arriskua. Eta orduan, oso lagungarriei izango litzateke, baimendu ezkero eta pasako balia erabiltzera tratamendu bezala. Eta baimendu dute, erresuma batua izan da lehenengua, handikan oso ordu gutxitara, Europako Sendagaien Agentziak ere onartu zuen, eta gero herrialde bakoitzak erabakiko du emango dan ala ez, beti ere da gainera COVID-19 larria garatzeko arriskua daukaten horietan, badaukatelako kondizioren bat aldez aurretik, zaurgarriago egiten dituztena, adibidez, diabetesa daukatenak, edo bihotzeko edo arnaz aparatuko gaixotasunen bat. Prebentzieroko izango litzateke hau edo gaixotzen denari emoteko? Gaixotzen denari eta lehenengo sintomak izan positibo dala baieztatu, eta lehenengo sintomekin 5 egune sartu behar da, 12 orduko tartearekin, goizean eta gauean, eta horrela eragiten du, 40%. Albiste... Ze erosoa, a priori? Bai, klaro, kontuan izan behar da, momentuz, ez dagoela horrelako tratamendurik etxian hartzeko modukoak. Tratamendu berariazkoak ja ospitaleratutakoan ematen dira, askoz gareziagoa dira, eta gainera ospitaleetan lan handiagoa ematen dute. Eta hau izango litzateke, horren beharrik ez izateko, ara ez iristeko. Askoz, kaso gutxi jo iritsiko lirateke, erdia. Kontua da, justu albiste hauek izan, eta ospatzen ari ginenean, esaten, haidia ez, aurrera pausoak ematen, askotan esan deulako, txertoen ikaragarria izan dan bezala, botiketan ez genuen horrelako aurrera pausorik ikusten, Pfizerrek, handik oso ordu gutxitara, aterazun bere botika antiviralaren 3. faseko saio klinikoen emaitzak, 180% jeisten du ospitaleratzeko eta heriotza arriskua baldintza beretan. Hau da, COVID-19 pairatzeko, larria garatzeko arriskua daukaten hoiekin, kondizioren bat badutelako larriagotuko lukena infekzioa. Orduan, ikusten da, eukiko ditugula seguru asko datozen hilabeteetan eta txerto ez gain, beste tresna batzu kontrolpian izateko SARS-CoV-2-aren ondorioak. Edo nori zabalduz gero?
Hau, momentuz, oraindik onartu egin behar dute Pfizerrena. Bestea... Bai, asko aurreratzen abil, Bai. Bestea ja onartu dute, eta erresuma batua ja hasi dira hori kasu horietan. Ez guztientzat, baizik eta badutenak arazoren bat osasunean, COVID-19 larria izateko arriskua emango dien. Eta, bueno, horietan ja hasiko dira, 300 euro da. Nik uste nun igual merkeo izango zala, baina... Merkia da konparatuta ospitaleko OE batekin eta ospitaleko tratamentuekin, antigorputzekin eta egiten da lana, eta bueno, askoz ere merkeagoa da hori, baina ez hain merkea. Eta bai egin dute hitzarmen bat, patentetik libre uzteko herrialde pobretuei, eta generiko bat garatu ahal izateko, bere formulazioakin, molnupiravir formulazio berbera egiteko markari gabe, generiko, koitzi bertan eta banatzeko. Eta hori bai iruditzen zait oso aurrera pauso una, herrialde horietan txertaketa ez daulako gainera datua, eta eukitzia beste tresna bat, beraiek daukatena ekoiztea, oso importantea. Probak eta egin dira, txertatu barik dauen jendarekin edo txertatu daudenekin? Ez, txertatuta daudenekin egin dituzte, eta hori, bazutenak arrisku faktoria. Eta, bietan ere, emaitzakonak, baina Pfizerrenak ikusgarriak bai ezatzen bada, eta onartze baldin bada, eta marren ospitalaratzeko eta hiltzeko arriskua murrizten da. Imaginatu, ez? Hemen daukagun txertaketaren edadurarekin, ies egiten dieten txertoei, gainera, botika honekin, kontrolatze baldin bada, honekin edo molnupiravir-ekin, gainera, ez dute bakarri balio zehantzako, SARS-CoV-2-aren infekzioaren kontra, adibidez, molnupiravir baita ere erabiltzen zen gripearen zat, berez garatzen ari ziren gripearen zat. Eta beste virus batzuen aurrian ere funtzionatzen du. Zegiten du, virusa ugaltzen danean, erreplikatzen danean, berak imitatzen du osagai bat, virusaren osagai bat, eta orduan pasatzen da parte izatera virusarena, eta orduan virus hori ja ateratzen da akastuna. Mutazio badauka, ja ez diona balio erreplikatzen jarraitzeko. Orduan nolabait, hori engainatuko balu bezala, Infiltrau bat da. Bai. Eta besteak aldiz, erreplikatzen hasi baino lehenagoko pauso batean inhibitzen du entzima bat beharrezkoa dana, justu ugalketa horretarako proteasa bat inhibitzen du, eta orduan ez dauka aukerari jarraitzeko ugaltzen, eta beste koronavirusen aurrian ere funtzionatzen du. Orduan, aurrera pausuak ez bakarrik COVID-19-entzako, baizik eta aurrera begira ere... Zalantza barik eta orokortasun horretan, txertaketei dagokionez, geure buruari begira gauz eta kontuan hartu behar da, txertaketa zabaldu egin beharko dela, Janssenen bigarren dosiarekin gauz, eta hasi dira, itzorduak eta emoten egin beharko dalako, ikusi dalako, bigarren dosi bat behar duela, 3. behairien, eta oraindik txertatu barik dauen jendeari deia, azkenien olatu barri hau, entzun dut irrati baten entzun dut, txertatu barik daudenen olatua. Claro, bai, Europako mapa ikusi besterik ez dago, Europako mapan guztiz bat datoz, txertaketaren edadura, bi txertoekin, pauta osoa deitzen zaiona, edo adinekoetan 3. ere, ematen hasi direna, ez da, pauta osoa daukaten herrialdeen edadura, txertaketarena, eta inzidentziarena justu kontrakoak dira. Alegia, inzidentzia nun dago, guztiz txertatu ezan jende asko dagoen lekuan. Zergatik, badaudelako multzuak agerraldiak gertatzia albidetzen dutenak. Hemen, naiz eta 12 urtetik berakoak txertatu gabe egon, gainerako guztiak txertatuta baldin bagaude, ez daukaleku askorik virusak iristeko zaurgarrien hoien gana, hori da zaindu beharrekoa. Eta, botikak alderdi horretatik lagunduko lukete. Baina hori baino lehenago dago prebentzioa, eta prebentzio eraginkorrena eta errazena gure eskura dagoena momentu honetan hori da txertaketa. Oraindik ikusten ari dira zenbat iraungo duen txertoen babesak, eta hori bai oso ondo zaindu beharko dela, 3. dosi bat populazio osoari eman behar izan ezkero, ze dosi, zenbateko izan beharko duen, noiz, eta baitaren nolakoa. Ze horri egin dira ikerketa batzuk,
Hasieran gainera izan zen, AstraZenecaren kasuan, erabaki zutelako, AstraZenecaren lehenengo hartu zutenei, bigarrena beste erabateko ematea, Pfizer normalian, eta ikusi dute horrek babesa areagotu egiten dula. Orduan, litekena da, hemendik aurrea, indartzeko behar diren dosiak ez izatea. Orain arte hartu dugun txertoarena, baizik eta beste batena. Eta baita ere nahi dute ikusi, badaude txerto proteiniko batzuk, eta nola oso funtzionamendu desberdina daukaten, baliteke baita ere kombinazio horiek oso egokiak izatea. Emango dutelako erantzun osoago bat, babes osoago bat. Orduan hori guztia goindikan ikusteko da. Ematen dudana ja aurreratu dela, baina ez. Bueno, zorian ez jarraituko dugu, astero tarte daukagolako dana, baina negua dator eta aurretik eta azkarra esan genuen aurreko aldian bebai, gripearen txertoa eta COVID-arena guztiz bateragarriak direla, eta lasai bakunatzeko bai batena eta bai bestiena. Eta berba baten eta zeure pertsepzio hori, mamua daukagu mundu mailan 6. olatua dator, neguarekin eta hotzarekin, asko zerrazago dalako dana. Txinan ere adibidez, oso neurri zorrotza dauzkate COVID-aren kontra, zero COVID estrategia hartu dutelako, eta orain oso beldur dira gripearekin. Iaz nola ez zuten griperik izan, danok bezala. Maskarak eta distantzia eta oso zorrotz aplikatu zituztelako, orain ja daude neurri horiek gabe, barruan ez dutelako behar, bakarrik provintzia batetik bestera pasatzen direnean, edo herrialdetik kanpotikan sartu ezkero, baina bestela barruan ez dauzkate maskarak eta ibili beharrik eta beldur dira aurten gripeak ez ote dien susto handi xamarra emango. Jarraituko dugu, eta izango dugu astero jarra. Azkenean mundua hori hau globala da, eta leku batean gertatzen dena eragingo digu guri ere. Bueno, Nafarroara goaz. Urdazubin, Alkerdi 2 aitzuloan lehenengo geldialdi orain 25.000 urte, eta bigarren geldialdia loitzu nehingu, oin ia 12.000 urte. Hori da. Ze ona? Ze politak. Ze politak bila gaina, ze politak. Ze ikerketa politak. Oso politak ze gainera azten dira bilak ere espeleologoekin, espeleologoak kobazuloak esploratzen ari direla, topatu dituzte, hemen Urdazubin margoak eta loizunen eskeleto bat, eta berehala, jarri dira harremanetan arkeologoekin, arkeologoek babestu dute kobazuloa ondare badalako, ez da, Nafarroako gobernuak ondare tzadauka noski, orduan babestu dute eta ikerketak egin dituzte. Eta jakin dute, adibidez, hemen Urdazubin, ikusi dute gela areto batean daudela 5 alu margotuta, eta orduan aluen gela edo aluen aretoa deitu diete ja espeleologo berek, ez? Eta hori oso esanguratsua da, beste leku batzutan ere topatu izan du dituzte, baina Nafarroan hau da bigarrengo kobazuloa topatu dana margoa ditunak, orduan, klaro. Oso esanguratsua da. Eta horretaz aparte daude grabatuak animalianak, uruak, bisonteak eta horrelakoak, eta hauen berezitasuna da, arkeologoek konturatu dira, egin dituna etzala bat ere trebea. Eta hori oso arrarua da. Ismael Manterola arte kritikariak idatzi zuen zutabe bat berrian, pixkat esaten zula oso arriskutsua zala horrelako interpretazioak egitea gaur egungo begietatik, ez da? Nola daukagun jakitea trebea zenola, ez? Igual, dala beste era bat egitekoa gauzak edo, baina, arkeologoarekin hitz egin dut, Diego Garate, ezagutzen ditu mengoko bazuloetako grabatu eta lan guztiak, eta esatezian, guk ez daukagu zalantzarik, etzen trebea. Etzekien nola lotu egiten zuen pixkat, gu saiatzen garenean, guri ateratzen zaigun bezala, saltoka bezala dijoa, ez daude lerruak ondo marraztuta, ez da? Eta hori ez da normala. Normalean, horrelako panela deitzen diete, ez? Horrelakoetan, izaten dira beti oso ondo egindako marrazkiak. Orduan, badauka zerbait kobazulonek desberdina besteekiko. Hortxe, Alkerdi 2 aurkitutako, ez dakite bulbaren irudiak ditugun, lankidei eskatzen nabil, baina ez dakitze ondo ulertzen garan, baditugu jarriko ditugu eta bestela ez, hori ere arraroa.
Bai, badaude gehiago, badaude kantaurin badaude gehiago, baina Nafarroan ez ziren ezagutzen, eta dia oso eskematikoak, eta egia da, hori ere zaila dela espazia aditua interpretatzen bulba bat bezala, ze da V bat, ez da, eta marra bat erdian, gutxi gora bera, holaxe eskematiko, eta atentzioa ematen dit, egotea bulbak paleolitoan, eta aldiz gure kaldetako pintadetan, grafitietan, egotekotan sexu organoren bat gizonezkoana izaten da. Gehienetan da zakila eta barrabilak, eta pentsa, eta orduan ez, orduan bulbak egiten zituzten, ez dakit, hori bururatu zaidan gauza bat. Hala ere, oso ondo bururatuta, eta esan dakue, askotan eskatzen zen, eta bizitza azkenien nondik dator. Bai, han garbi zeukaten bulbak esanguratsuagoak ziren haientzat, zakilak eta ez daude. Bueno, urduazu bitik apurtxu bat mogituko gara, eta loitzura goaz. Bai, hori da, pixkan ekialdera egin da. Bai. Eta hor topatu zuten, udaberri honetan eman zuten horren berri, baina guain egin dituzte ikerketak eta emaitzak eman dituzte, Loizuko gizona. Horrela deitu diote, hori da, eskeleto hori, ikusten dezuen bezala dao osorik, dao primeran konserbatuta, 11.000 urte dazka, eta behira nola daun, eta ikertu dute, besteak beste, jakin dute nola hil zuten. Eta hil zuten proiektil bat indarrez bidalita, seguru asko arku batekin. Eta ez zuten uste, garai hortan, ja arkuak erabiliko zituztenik. Orduan hor, beste ikerketa lerro bat iriki da, guain ikusi beharko da, arkua benetan erabilitze bali mazuten, erabilik ez zuten baitare izterako, eta bueno, hor ja hasi dira ikertzen. Gero, okre margoa dauka, eta gogorarazi dit beste bat da Kantabrian, dama gorria, ura ere okrez margotuta, eta loreak dauzka dama gorri horrek. Orduan ezakite, okre hori ematen zieten funtzio simboliko errituzko batekin, edo zan, usteltzerakoan eta infekzioak gaixotasunak eta ez zabaltzeko hortik eta usaitxarrak eta ere ez zabaltzeko. Loreak ere igual horrekin lotuta ote dauden, baina bueno, hori ezakite, baina badakite ze pigmentu erabili zituzten okre hori egiteko eta nola emantzuten. Jakin dute baitare bilduta obiratu zutela, lurperatu zutela horrela bilduta, bertan usteldu zala, eta besoak gurutzatuta korputzaren gainean. Ze atzaetako falangeak, ezurrak, topatu dituzte saietxen tartian. Horrela jakin dute, ze posturatan izan zan obiratua. Nafarroan aurkitutako gizaki aztarna zarrena. Bai, orduan... Loitzoko gizonarenak. Hori da, orduan biak ere dia oso aurkikuntza garrantzitsuak. Ez daudelako hainbeste. Eta gero, ze gehiago jakin dute gaztea zan, zezkano 20 edo 22 urte, neurtzen zuen metro eta 65 tartian, pixatzen zuen 50 kilo bueltan, 50-55, oso ariketa fizikora eta ohituta zeon, hortzak oantxe zezkan desgastatzen hasiak, eta hortzetan desgaste hori, seguru asko, neurri batean da baita ere erabiltzen zutelako hirugarren esku bezala, horrela deitzen zaio. Erabiltzen zuten haua, beste adibidez ari zirenean tresnak eta egiten, eta tiratzeko, eusteko, intxorrak zabaltzeko, claro. Baita, orduan aragila jaten zula badakite, baina nahi dute baita ere hortzetan eta ikusi ea landare jatorriko ze gehiago jaten zuen eta azterketa genetikoak ere emango du horri buruzko informazioa. Zederra informazio hori jasotzen danien, Ana? Neri karagarria iruditzen zait. Hainbeste milaka urte pasatu dira eta hor ezur batzuk eta bere dieta zenbat, gero jakingo da, azterketa genetikoak eginda, nondik etorri izan, edo zeinekin zeon harremanduta, bueno, oso polita. Bueno, baganeukan asmue, eta datorren asterako utziko dugu, Ana, Glasgowko klimaren goi bilera itzakiatzat hartuta, Luiarren badauzte pare bat albiste, bueno, pentsarazten digutenak komunitate indigenak babestu behar dira esate baterako munduko diversitatea babesteko, bestak beste, ahozko hizkuntzari dagokionez, komunitate indigenek zei jakintza duten, Senda Belarren kasuan esate baterako. Nabarmena. Oso interesgarria, eta orain tita baten egin baino,
hobeto lasaiago urrengo geldialdian. Ana Galarraga, eskerrik asko. Eskerrik asko. Sartuten gara ipuin baten eta blana maitzuten du. Ipuinetik bueltan. Eskerrik asko, Ana, placer bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, txiko guzti. Eskerrik asko, Rogatia, bihar gatoz.